Kaixo, aurreko adiketa zuzenduko dugu eta ikusten baldin badugu bezala, esaten digute azken 10 metroak 0,71 segundutan egiten dituela. Beti bezala identifikatu behar dugu honek zer esan nahi duen. 10 metro da egindako distantzia, beraz, delta S. Eta 0,71 segundu izango litzateke ze denbora tartetan egin duen. Beraz, delta T. Eta galdetzen digutena da lehendabizi zein izan den bere abiadura batez beste, beraz, aplikatzen dugun formula litzateke delta S zati delta T, hemen ordezkatzen ditugu, espazioa 10 metro denbora tartea 0,71 segundu, hau egiten badegu ateratzen da 13,888 periodikoa, hau da, 13,9 metro segunduko, eta honekin izango genuke batez besteko abiadura. A atala berez. B atalean adierazi behar dugu abiadura hau, baina kilometro ordukotan. Horretarako, bilakaera faktoreak aplikatuko ditugu. Hori egiteko, lehendabiziko pausoan, metroak kilometrotara pasatzeko, metroak simplifikatu alizateko izendatzailean adierazten dugu, eta lortu behar dugun unitate berria, dagokion lekuan, hau da zenbakitzailean. Hurrengo galdera da zein da beraien arteko erlazioa, badakigu kilometro bat 1000 metro direla. Horrela, metro hauekin simplifikatzen dira. Momentu honetan izango genuke kilometro segunduko, baina bilatzen ari garena da kilometro orduko, orduan segundu hauek ordutara pasa behar dugu. Segunduak simplifikatu alizateko izendatzailean daudenez, zenbakitzailean. Eta izendatzailean lortu behar duguna, orduak. Zein da beraien arteko erlazioa, badakigu ordu bat 3600 segundu direla. Orduan, segunduak simplifikatzen dira, eta lortu dugun unitatea da kilometro ordukoa, eta egingo genuke 13,9 zati 1000 eta bider 3600. Eta hau egin ezkero, emaitza da 50 kilometro orduko. Eta hau da dana. Bueno, ulertu baldin baduzue, posten naiz, ez baduzue zerbait ulertu, mesedez idatzi dazue iruzkinetan, eta erantzungo dizuet. Bueno, beste bat arte.